Kontxako banderas zintzea baino ore handiagorik ez dago. 1982an, Oriok irabazi zuen, baina bandera nazioarteko kirolari batek astindu zuen. Ea asmatzen duzuen norden. Bai, beste kiroletan, ba bueno, nik uste dut kirolaria eta fisioa beste distantzi batean ibiltzen dela, hemen da. Hemen da, Jose Luis Korta, bizkar gainean hartu, hor da Blanca Fernández Ochoa, bandera. Ba, argazkirako prez jarria, ez? Ea Xabier Andueza kortxe mikrofonoa zartu eta eritziren bat lortzen duen, bakoitzaren eritzitxo bat bukatzeko. Asko txoskatza izango da. Asko txoskatza izango da. Sorio na, José Luis. Gergasko.